Irrien lagunak gara gu. Irrien lagunak gara gu. Aur gazeta eldo mundu. Uno. Larga vista. Zer da natura? Etorri nirekin eta begiratu ingurura. Zergatik dago mendian hainbeste isiltasun. Zain dago begiak itxi eta zuk aditu dezazun. Noiz jarri zuten gortina ilun bat izarretan. Sinesten hasi ginen ian gure amets gaiztoenetan. Zenbat espezie dira desagertu direnak. Gehiegi zaintzen ez baditugu gaur gurekin daudenak. Zergatik dago basoa horren aztoratuta. Pagoak dantzan dabiltzaizeari gerritik oratuta. Zergatik dago basoa horren aztoratuta. Pagoak dantzan dabiltzaizeari gerritik oratuta. Gerritik oratuta. Lastamak izan uretan, horbeletan tiratan. Mundua ikusten jakinez gero zoragarria bata. Ta gerokoek begira dezaten ingurura. Erako zaintzen gaituen bezala, zain dezagun natura. Erako zaintzen gaituen bezala, zain dezagun natura. Zain dezagun natura. Ahí va la cura. Baina zein da hau? Bitu. Kaixo. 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 Nondik etorri zarete zuen? Ai, ba, hasti barragatik. Bai, niri larga biztak esan dit, goizan ibili dala laguntxo batukin. Herrira, osan daila! Hanka puntatan. Hanka puntatan. Eta ez da... Ba, ez da izaia, A ver, muitu gabe!
Zua daukaten begiak, gora kolore guztiak. Martin Bertso, Martin Berlagunentzat, Martin Bertso, eguzkia banderatzat. Herrimen ostadarra, festak emena, irribarre bakoitzak dakar garaipena. Piruleta zelaiak. Ondo pasa. Eta gauza asko ikasi, museoari buruz ados. Ni gaur ez ditut joan, museoa ikustera. Orduan, gauza asko ikasi eta gero niri kontatu. Bai? Kaixo familia, Kaixo, karatbaixo. ongi etorri, tiritatxo nahi. Tentsioak, askatu bizkarreko tentsioak. Diafragma dantzan, poza digestioan, 12 aire litro biriketan, eta arnasa, firinfaran. Serotonina, dopamina, adrenalina, tristura sendatzeko aspirina, zientziak dio hori, egin irri.